Kaixo, bueno, bideo hontan lurraldea, lanaldi eta destinoa partzialan kasun nola aldau azalduko dugu, bale? Venga. Bale, lurraldea, lanaldie eta destinoa, ez dut esango berriz partzialana, bale? Bakarrik partzialetako da, osako lautziko du eta venga, lurraldea, lanaldi eta destinoa aldatzeko epea izango da, ekainen 20tik 22, goizeko 9 ordu bita, bale? Behin aldaketa hori denak indakon, behin-behineko zerrendak aterako die ekainen 27, erreklamazio epea izango da ekainen 27tik 28, eta behin betiko zerrendak aterako die ekainen 29. Bale, ze aldaude ikeu lurraldea, lanaldi eta destinoa prozesu hontan, bale? Beak esaten den bezala, lurraldea, lanaldie eta destinoa. Hau da, guain arte deitzen genion birbaremazio berezi hori, bale? Hemen egiten ditugun aldaketak soilik ikasturte hasierako esleipenak hartuko die kontutan, eta aldaude ikeuna da lurraldea, lanaldie eta destinoa. Venga. Zeinek hartu behar do parte, zeinekin behar ditu aldaketa hauek, bale? Birbaremazio, 23-24 ikasturteako birbaremazion ezarri genitun zehaztapenakin, ados ez bagaude esleipen hauetako, bai? Esleipen hauetako beste zehaztapen batzukin nahi balin baditugu. Bestela, birbaremazion zehaztu genitun aukerakin hartuko deu parte. Hau da, nik 23-24 ikasturteako birbaremazion zehaztu baldin banun, Araban eta lanaldi oson bakarrikin nahi nula lana, esleipenetako aukera hoiekin nahi balin badet parte hartu, prozesu txiki hontan, ez dut ezer aldauko, bale? Geldituko naiz, Araban lanaldi oson. Guain, birbaremazion Araban lanaldi osoa jarri banun, eta esleipen eta bide, imaginau, nahi detela parte hartu, 3 lurraldetan. Orduan bai, sartu beharko naiz, eta lurraldek aldau beharko ditu, edo lanaldie edo destinoa. Bale? Aldaketa hauek itek esleipenetan parte hartu behar detela bermatzen diate? Ez. Posible da, nik aldaketa hauek denak itea, baino esleipenetan parte ez hartzea. Orduan, zeinek hartuko do parte? Eskaerak iteko epea, baino 300 lehen hau, laneako prestegoeran dauden langilek. Bale? Eskaerak aurkezte dugu baino 3 egun lehenago prestegoeran dauden langilek hartuko dute parte. Ni ez bali manau prestegoeran, esleipenetan ez dut parte hartuko. Naiz eta aldaketa hau denakin. Bale? Lan egoerare kontutan hartu behar da. Eskaerak edo lanpostu aukerak eta baino 3 egun lehen hau, ja, prestegoeran egon behar deu lanerako prest. Eta aurreko bideoan komentatzen genuena, kontu zibili, ze behin lanpostu esleituta ezingo da 50 kilometroko distantzigatik ukoin. Venga. Nondik inberko ditugu aldaketa hau, bai? Lanaldie, lurraldea, lanaldi eta destino aldatzeko. Bueno, sartuko gaizigunean, eremu pertsonala, izapideak langileen saiarekin, heziketa bereziko ikasturte hasierako esleipena, eta gero aldaketak ordezkapenen zerrendan, bale? Lurraldea, lanaldi eta destino aldatzeko, hemendik sartu behar dugu. Aldaketak ordezkapenen zerrendan. Kontutan hartu, hemen jungo diela momentun albisteketa argitaratzen, bale? Venga. Behin, aldaketak ordezkapenen zerrendan klikatzen deunen, ja eskaera alta ematen zaio, bale? Sartzen gaia eskaerak iteko pantailan, eta ja altan jartzen da eskaera hori. Bale, ze gertatzen da lehenengo, datu babesteko lege organiko onartu behar dula, bai? Orduan, hemengo lauki txiki hau aktibatzen ez deun bitarten, ez digutziko beste ezerriken, bale? Orduan, lehenengo lana, laukitxo hau aktibatzea da. Laukitxo hau aktibatzen deunen, edo, laukitxo hau aktibautako ja, jarreko zaigu dena editablen edo aldaketak iteko modu. Ikusiko ditugu bloke desberdinek agertuko diela, bale? Batetik aukiko dugu, identifikazio datuak blokea, gehitu lanaldi mota blokea, eta gehitu lanaldi murriztuen eremuak blokea. 3 bloke desberdin. Identifikazio datuak bloke hortan agertuko die gure datu, bai? Eta hor zerbait aldau, zuzendu, eguneratu behar balin badeu, betetzen deu, eta betikoa. Bideo hauetan oso astuna izango naiz, gorde hitzekin, bale? Eo zer gauza egin deula, gorde, bazpare, beti gorde behar da, bale? Orduan, identifikazio datuak blokea, betetzen deu, eta gorde. Pasatzen gea hurrengo blokea, bai? Gehitu lanaldi mota. Hau izango da, lurralde bakoitzen ze lanalditan. Parte hartu nahi dut, zehazteko atala. Bale? Lanaldi aldau nahi baldin badeu. Nik ez badet aldau nahi, ez dut ezer zehazten, eta jauten ez birbaremazioko zehaztapenakin. Bale? Orduan, inberko genuke, gehitu lanaldi mota bloke hontan, aukerauko genuke lurraldea, eta irikitzen damen desplegable bat, bale?
Eta aukerauko dugu ze lanaldi mota nahi dugu. Hemen daukezue lehenda, bale? N lanaldi oso bakarrik, R murriztu bakarrik, eta S bik. Ze gertatzen da, 3 puntu hauetan uzten baldin badeu. Hemen daun bezala, bai? Kasu honetan, Gipuzkoan ez dut parte hartzen. Ez dut zehaztu ze lanaldi nahi duten, orduan ulertzen da, ez detela Gipuzkoko esleipenen parte hartu nahi. Bale? Hemen hau horregatik jartzen dugu. Adi, 3 marrak uzten baldin badie, ez da lurralde horretako esleipenean parte hartuko. Bale, zerrenda baten baino gehiagotan egon dikeu, adibidez, hezkuntza laguntzako espezialista eta fisioterapeuta naiz, bale? Baina ni nahi dut aldau bakarrik hezkuntza laguntzako espezialistan lurraldea. Basartzen naiz bere lerron, bale? Bere lerron aldatzen dut, aldau nahi detena. Bakoitzei bere lerroa dagokio eta aldaketak lerro horietan egin behar ditugu. Bale? Gogora hau aldaketa bat egiten dugun bakoitzen, gorde, nik hartzen baldin badet. Hezkuntza laguntzako espezialistak Araba osoa, gorde. Vale? Edo fisioterapeutak, Gipuzkoa murriztuak, gorde, vale? Beti gorde, gorde, gorde. Venga, eta gero ja 3. bloken sartzen ja, vale? Gehitu lanaldi murriztuen eremuak, vale? Hau zertako da? Partzialeta apuntau baldin bagea, lanpostu partzialeta, aukera ematen digu berritzegunek aukeratzeko. Adibidez, parte hartu diket partzial guztita, berdin ditze berritzegunetan dauden eta bat eta beste, edo esan diket ez. Arabako partzialen kasun nahi dut bakarrik A0 bateko partzialak ematea. Bale, orduan kasu honetan berritzegunek mugatzeko aukera ematen ditu. Noiz dauko aukera, noski, murriztuta, edo oso eta murriztuta puntau geanen, bai esleipenetako birbaremazio berezi hortan, edo 23-24 birbaremazioan, bale? Aukera hori emango digu bakarrik, murriztutako aukera hartu baldin badeu, oso eta baldin manau, ez ditutziko berritzegunea aukeratzen. Bale? Eta, hoi da, partzialak edo zein berritzegunetan betetzeko, ez dugu ezer beteko, bai? Atala hontan, paso egingo dugu. Venga, nola inbeharko dugu? Unbarko gea, gehitu lanaldi murriztuen eremuak atal bloke horta, eta aukera beharko dugu. Ze kategoritan, ze lurraldetan eta ze destinotan, ze berritzegunetan nahi deun lanain, bale? Nik posible da jartzea. Araban, barkau, hezkuntza laguntzako espezialista, Araban A0 bat. Edo, jo que se, hezkuntza laguntzako espezialista Gipuzkoan, G bat eta G5. Bale? Orduan, hola, zehazten juten ja, eta gorde ingo genuke. Eskaera bakoitzen ondoren, gorde behar dugu, bale? Kontuz. Venga, behin aukerak eta hoi denak inditugunen, konturatzen ja, zerbait gaizkin deula eta alda hori nahi deula. Bale, epea zabalik daun bitarten, nahi ditugun aldaketa guztikin daizkegu. Bale? Hoi bai, epea bukatzen danen automatikoki itxiko da gure eskaera eta aldaketak ja ezin dituguin epe hoi bukatzen danetik aurrea, bale? Hartuko die kontutan azken aldaketak. Bale. Lanaldi mota kontura naiz, ez dutela ondo jarri eta nahi dut aldau. Eskaera berri bat bezala indarko nuke, bai? Jungo nitzeke imaginau, lurralden desplegable irikiko nuke, kasu honetan imaginau, Araba, aukeratzen dut beste lanaldi bat, eta gorde egiten dut. Bai? Lanaldi mota danen, eskaera berri bat bezala indarko dugu. Lanaldi murriztun eremuk zehazteako nahi baldin badeu aldaketa bat inberko dugu. Lehendik daukeun eskaera ezabau, bai, agertuko zaigu eskubitan zehatxo bat ezabatu jartzen dona, eta gero ingo dugu beste eskaera berri bat, bale? Zatik, karo, imagina, honi dauketen hartuta, Gipuzkoa G0 bat. Eta nahi dut G0 bat kendu eta G0 bi sartu. Orduan, bat hoi ezabatu inberdet. Bestela hor gelditzen da eta geldituko nintzeke G0 bat eta G0 bikin. Bale, orduan, kendu nahi deuna ezabau eta sartu nahi deuna sartu. Bale? Eta gorde. Venga, imprimitzeko? Identifikazio datuak bloke hontan agertuko zaigu eskubitan imprimitu botoia. Epea zabalik daun bitarten, imprimituko digu zirriborro bat, bai? Jarriko du folio erdin nola, zirriborroa. Behin epea bukatzen danen, imprimitzeko aukera aukiko deu, baino ja aterako da zirriborroa marka gabe, bai? Ja, eskaera itxita daulako eta ezin dalako aldaketa gehioin. Venga, beste bideona komentau duen bezala, edo zein arazo dezuela, prozesun inguruko zalantzak telefono hauetan, eta aplikazio informatikokin arazo teknikok edo baldin badozkezue telefono hontan, bale? Bestela badakizue, nun gauden. Hemen datak bazpare jartzen dizkizuegu berriz. Hezkuntza laguntzako espezialistanak, eta zein hizkuntzako interpretenak. Bale? Orduan, eskerrik asko eta zorte on, eta errepaso modua datak gogorauko ditugu berriz, bale?
ez deskuidatzeko inor, zatik askotan arazo izaten die. Venga, lurralde lanaldi eta destino aldatzeko epea izango da ekainen 20-tik, 20ko 9-tatik 22ko ordubita. Behin-behineko 27, erreklamaziok 27, 28, eta behin-betikok 29. Vale? Bueno, animo denoi, eta sortean.